Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Herriberri ezagutuko dugu. Herriberri Nafarroa garaiko erdialde hegoaldeko udalerri bat da. Bertan, Herriberriko gaztelua ikusteko aukera izango dugu. 13. eta 14. mende bitartean eraikitako eraikin hau, Carlos Noblearen erregalditik aurrera Nafarroako Erresumako gortearen egoitza izan zen. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroairen furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Egun argia gaurkoan, zein berri dugu oraingoan. Kaixo, honan. Zegoz? Ongi, zu? Ongi, hemen non gaude? Ba, hemen, San Pedroko Elizan, Herriberrin, Aha, eta, hemen dagoen plazatxo txiki batean. polita. Bai, Zu Herriberrin jaio. bai. hori Eta da. bizi? Jaio eta bizi, Eta lan egin? eta lan egin Tafaian, Ah. ondoko herrian. Egia da, Bai, bai. dagoela existen dela... Dago pixka bat hor pikea, Herriberri eta Tafaian arren artean, baina, pike ona, Zu gustora, ez, lanean? Bai, gainera han ikasi nuen, Tafaiako ikastolan, eta ezakit. Badut, harekiko nola maitasun hori, Bai. eta oso gustora. Eta orain lanean non? Orain Tafaian, Garcés de los Fallos ikastolan, Ikastola. berez hemen Herriberrin sartu zen eredua duela 3 urte, baina oraindik uste dut haur hezkuntzan daudela, eta nik berez klase ematen dut DBH-en, Ados? musika, orduan hori. Orduan ez duzu ematen euskera, baina euskaraz ematen duzu. Bai, hori da euskeraz, musika, eta hori, ereduan, eta hori. Eta zer moduz esperientzia hori? Ba, ongi, berez, hori gainera nik hasi nuen, orduan joan hitzako da pixkat, oraindik lan egiten dut nire irakasleak izan ziren batzuekin, eta ez dakit hasieran pixkat urduri, eta baina orain ja oso ongi, eta gustora, eta hori gainera euskeraz, ez dakit, suspertu behar dugula pixkat ez, gainera hemen herrian ez dela inbeste entzuten, baina gutxinaka magoaz. Hori galdetu nahi nizun, zer moduz, nola ikusten duzuzuk evoluzioa Euskarari begira hemen Iruñan edo Tafaian zonaldean? Ba, adibidez Herriberri, Iruñan gehiago, zeren, Iruñan ikasi nuenean ja gehiago entzuten da pixkat kalean, Claro. baina hemen Herriberrin, Hori da. aurkitzen duzunean euskara hitz egiten duen bat, gainera denok elkar ezagutzen dugu elkar, ikasi dugulako Tafaian, eta autobusean elkarrekin joaten ginen. Baina hori gainera pena da gero jendeak ikasketak bukatzen dituela, eta edo galtzen du, hazten du, eta hori. Ordan oso gutxi gara, adibidez nire kuadrillan 4 gaude, baina kuadrilla osoan ez dugu hitz egiten euskeraz. Nahiz da jakin, ez? Bai. Pena da, gero batzuetan, agian badugu beste lagun batzuk donostikoak etortzen dira udan, eta haiekin bai, baina ez da nahi genuen bezain beste entzuten. Eta zure ustez zer falta da orduan txipa aldatzeko eta... Ba, berez ez dakit, baina adibidez nik txipa aldatu nuen ikastola bukatu nuenean, zeren, gero esaten nuen, nire anaiak ja zuen euskeraz ikasi, zegoelako ikasi nahi zuen euskeraz, eta esaten zuen, eske, azten zait, ezakit zer, eta esan nuen, eske, ze pena euskeraz ikasi dugula, hainbeste urte ez, eta gero bagaltzea, eta hori ez dugulako erabiltzen. Zeren gure artean hitz egingo bagenu, ez zen galduko, ez? Hori da, niri esaten zidaten, ze hizkuntzak dira loreak bezala, ez badira elikatzen, galtzen dira, hiltzen dira, ez? Eta pena da, bai. Pena bada, baina nik uste, ni Euskal Herrira iritsi nintzen duela gutxi, baina nik uste
urteekin ez, aldatzen ari dela, bai, jarrera, mugimenduak ari direla sortzen, bai hemen, bai Herriberan, ez? Bai, hori, batez ere jarrera zeren lehen Herriberrin, nire gurasoek kontatzen zidaten, esan zutenean, bueno, eramango dugu nahi ikastolara. Bai, jendeak zaten zola, eta euskeraz, zaurpegi txarrak, baina ez zela oso normala demagunez. Eta orain, ja sartu dute hemen herrian, eta ez dakit. Olentzero gunean jende pila tegatzen gara, olentzero dela pixkat euskal kulturako zerbait ez, eta jendea animatzen da, jantzen da, orain badago hori. Jendea pixkat bere pentsamendu aldatu du eta ez du hain gaizki ikusten euskal kulturako gauzak edo euskaraz hitz egitea eta horrelako gauzatxoak. Dena dela, Nafarroan nik esango nuke bizi garela diglosiarekin, ez? Diglosia definitzeko, existitzen dira bi hizkuntzak eta batek hartzen du paper nagusia eta bertzea gehiago edo gutxiago. Zuk adibidez, kolan nola ikusten duzu? Adibidez, umeekin egiten duzu euskaraz, batzutan edo askotan gurasoak dira erdaldunak, ez? Nola kudeatzen dira horako? Adibidez ikastolan badugu pasatzen digute urte hasieran fitxatxo bat, eta da euskaraz dakiten gurasoen izenekin eta ez dakitenekin orduan. Guk oharrak jartzen ditugu euskeraz, haien gurasoak euskaraz baldin badakite, euskaraz. Eta gero bilerak eta badakigu ze gurasoekin euskaraz egin, zeintzuekin ez, eta askok orain ikasten dute AEK-an, eta orduan batzuk ausartzen dira, nirekin egin euskaraz eta ez badutu ulertzen esango dizut, baina horrelako, ez dakit, horrelako detailetxoak esaten zu, ze poza, ez? Bai, ze motivazio. Polita da baita ere, umeak sartzen direna eskolara, gurasoek erabakitzen dute ikastea baita ere eta egiteko elkarrekin bide hori, ez? Bai, eta oso polita da, eta adiez nire ama duela 2 urte sartu zen, eta orain etxean galtzinzkin gauzatxoa, unai nola da voy a comer ez dakit zer, eta orduan ez dakit, grazia baten dit, baina hori, oso polita. Ni, ez dakit, gogoratzen dut, pandemia baino lehen, eraso batzuk sufritu zirela, okeraz banaiz Herriberin borratzen ziren izenak euskeraz edo esaldiak euskeraz. Hor Herriberri sarreran badago karteltxo bat jartzen du olite Herriberri. Eta zeuden batzuk ez dutela nahi Herriberri zena hor euskera zelako, eta hasi ziren Herriberri tatxatzen, ez dakit zer, baina gutxi batzuk dira, baina eta erantzuna nolakoa zen? Gero joan ginen batzuk eta ezabatu genuen, baina jazta, ez genuen kristona egin zeren ez zuen merezi. Orduan, jazta. Eta gainera, futbol taldea ditzen da Herriberri, adibidez. Badago beste enpresa bat, Construcciones Herriberri. Eske baude gauza pila Herriberri zenarekin. Eta gainera, hau ez nago oso seguro, baina zuden kartel batzuk ja duela aspaldi, jartzen zuela Herriberri, orduan ez dela gauza berri bat sartu dutela duela 30 urte ala, olite euskeraz Herriberri, ez. Baduela, badatorrela aspalditik, orduan, ezakit, tontakeriak, azken. Eta aipatu duzu hemen, D eredua, hemen existitzen dela orain Herriberri, zuk uste duzu D ereduarekin aldatuko direla gauzak epe luze batean edo? Zeren adibidez, nire gurasoak esaten zidaten, askok ez zituztela aurrak D eredura eramaten lehen tafaia eraman behar zirelako. Eta bazen pixka baten gorro, autobusa, ez dakiz hor, eta hemen herrian jendeak esaten, total ez. Hemen dago? Hemen dagoenez, orduan, geroz eta aur gehiago joaten diren eredura eta agian entzungo da geroz eta gehiago, orduan. Eta agian zuk ere lan egin duzu hemen? Agian egonen batean, nordaki. Zuzate baikor? Uste dut, eske gainera hori, hasi direnez, irakasleak geroz eta gehiago beharko dira, ez? Espero. Orduan, agian egonen batean eskaintzen didate eta, nik oso pozik. Horrela. A ber. Eskerrik asko nahi. Zuei. Herriberri eta tafaien artean dagoen borroka faltsu hori ezabatu dugu naik. Nola ez, bera irakasle, eredu izaten mito txarrak kentzen. Ziten goronean Atzore janez Afrikan
Kaixo nagore. Kaixo. Zemuz? Ondo, hotzak baino. Kriston hotza egiten du. Noiz behan urtean behin tokatzen zaigu azpilaino bat, astebetekoa da horrela eta egokitu zaizue. Bai, ez da? Horregatik ez badago hain jende gutxi hemen kalean. Bai, normalean egia da, astean zehar igual jende gehiagirik ez da egoten, eta hotz honekin jendea etxean, goxo. Eta zuk ongi dakizu ze, ez zara hemengoa? Ez. Nongo aztara? Ni altzakoa, Gipuzkoarra naiz. Baina hemen bizi. Bai, ja badira 14 urte inguru, Herriberrin bizi naizela, eta hemen ja seme-alabak hemen jaioak, beraz. Adoptatoa zu hemen. Bai, ja herrikotuta, bai. Eta berez nola definituko zenuke ez duk Herriberri? Netzako Herriberri da herri txiki bat eta oso bizia. Herri txikia, azkenean 4.000 biztanlera ustut ez dela ailegatzen, horri inguru gabiltza. Eta bizia delako pasada bat, zenbat elkarte dauden, zenbat jende sartzen den gauza talde ezberdinetan, eta gero ere bizitasun berezia ematen dio turistek, ez? Asko, ez, etortzen dire? Bai, ohikoa izaten da kaletik zoazela hizkuntza ezberdinak entzutea eta hori aberatsa da. Eta haien artean euskara? Geroz eta gehiago, baina gustatuko litzaidakena baina gutxiago. Bai, oraindik bai. Hemen gaude Gazteluko plazan, ez? Bai, beti eta nik ere Gaztelua deitzen diogu, baina berez jauregia. Jauregia da, egia da. Errege jauregia. Eta zergatik deitzen da Gaztelua beraz? Berez, jende guztiak lotzen du itxuragatik gaztelu batekin. Baina entzun da daukat hori gazteluak normalean alturan egiten zituztela, beti ere babesleku bat, eta hau zen bereientzako jauregia, hau ez dago alturan eginda, hau herrian bertan eginda dago. Eta orduan hemen Carlos Hirugarrena eta Leonor bizi ziren pozpozi bere jauregitxoan. Eta lasai? Jo, lasai. Ez da besteko ez da dos, bai, ez duzu itxura du honek? Bai, badaude gaztelu batzuk inguruan eta handik babestuak egongo ziren, eta hemen bereiek lasai egongo ziren. Bai, ez da? Bai. Eta, bueno, Gazteluaz gain baita ere, hemen zer gozatzen da hemen Herriberrin? Hemen dituzu gauza pila egiteko, aspertzeko betarik ez. Badaukazu jauregia, hori bisitatzeko oso politia dela, nik askotan igual arratsalde pasa ere zorte daukagu herrikoak izan da doain sartzeko aukera daukagula. Orduan askotan igual arratsaldean goatzen gaztelura eta sartu hori gara. Gero ari dira egiten gaztelu jauregiaren parean txapitel dorrearen berrikuntza. Bai, hemen horretan dago. Bai, eta niri kuriosidadea egiten dize beti egon da hor, eta ez dakigu nolakoa den barrutik, eta irudi laizter ikusteko aukera izango dugula. Gero, elizak eta eraikuntza gustoko baldin baituzu, hemen jauregiaren ondoan badago Santa Maria Eliza, portiko politia dauka, begira egoteko. Badaukagu ere San Pedro Eliza, bisita gere egin daitezkela. Eta gero netzako politena da kaletatik ibiltzea. Eta nabaritzen da giroa? Bai, erdi aroko kutsu bat badauka, xarma polita badauka, eta ni herri hontara etorri nintzenean eta erabaki genuen hemen gelditzea horrela izan zen. Paseoan gindoaz zela, xarma berezi horrek ikutu gintuen. Eta ipatu duzu, umeak, zu behituzu bi umeekin, eta umeekin zea isialdi mota dago hemen egiteko Herriberrin? Bueno, badaude kultura arloko, liburutegia badaukazu, badaukagu musika eskola ere bai, gero kirol jardurak ere desente dituzte. Zer botatzen dut nik faltan adibidez, euskarazko zerbait izatea. Hala ere, Herrigorako kutxei esker, agerraldiaren bitartez, lortu dugu iaz hasi ginen eta aurten errepikatu dugu ludotekak euskaraz eukitzeko aukera. Orduan ja, extraeskolar bat euskaraz eukitzeko aukera hori lortu dugu. Poliki. Bai. Eta ikusten ari naiz, sudadera daukazu? Bai, Nafarroa publizitatea ez da. Erdian erein, datorren urtean Nafarroa inoz ospatuko da Tafaian, kriston ilusioa daukagu, pandemiaren egoerarekin ezin izan direlako gauzak nahi izan diren bezala egin, eta kriston ilusioarekin gabiltza, landalan, guraso, familia, ikasleo, irakasle dena gabiltza hor. Tafaian izanen da, beraz. Bai, urriaren 16an. 16an, gordeko dugu, kontatuko. Agendara. Bitartean, buelta Herriberrira, eta ni egonez bizkat kuskuseatzen, hemen alkatetza, ez dut oso ondo ulertu dela, koalizio bat. Hori azalduko diazu, mesedez? Bere ez dago, Maite Garbaio dago alkate bezala, elkartu zagrupemos taldekoa. Eta talde hau sortu zen, ni goatzen ez, Herriberrira etorri nintzenean beti entzuten nuen bipartidismo bat zegoen, ez? UPNek agintzen zuen urte batzuetan, PSNera joaten ziren, eta horrela, ez? Horrela, bai. Eta herritik sortu zen mugimendu hau izan zen, herriko jende ezberdin elkartu zen, bereien artean adostu zituzten puntu batzuk eta atera zuten talde hau.
Eta kasu hontan, lehenengo egon duzten Andoni 4 urtez alkate moduan, eta kasu hontan bigarren hontan izan da PSN-erekin bai egin zutela sinatu zuten dokumentu bat, baina berez ez da koalizio bat. PSN-ek egin zena izan zen abstentzioa egin, elkartu zen Maite bozkatu zuen, eta gero UPN-ekoak beraien hautagaia. Orduan Maite ateratzen horregatik. Bai. Baina politara zerritik sortutako zerbait. Hori da, bai? Zerbait ezberdinetan nabaritzen da aldea? Bai. Urteekin edo? Bai, nik uste lantxukuna egiten ari direla, Euskararen aldeko gauzak nintzako lehentasuna direnak ikusi ditut, sozialki ere gauzak uste dut ondo egiten ari direla, eta hala ere ez dituzte urte errexak izan, Pandemia izan zela, uholdeak izan genituen hemen ere. Baita edo, bi urte ez? Bai. Orduan, 4 urte gogor tokatu zaizkigu, baina, bueno, ondo. Ongi ez? Bai. Badago beste gauza nien naiz hemengo, baina askotan etorri nintzen, eta esan zidaten hemengo ardoa osona dela. Hori egia? Gero probatu, Bai, izatez ere, irailaren lehenengo asteburuan izaten da ardoaren eguna, eta Erriberrikoa dauka tradizio izugarria eta gero ardoaren kultura. Eta ardotegi pilo bat. Pila bat, osake upategiren bat bisitatu nahi baduzue, aukera paregabe daukazue. Eta gero kuriosoa egiten zitzaidana da, poteoan ateratzen zaren momentuan nola bakoitzak bere ardo kutxun askatzen duen. Bai, Ja ez da atera beltza, atera gorria, ja badute bakoitzak izen eta... Haien arteko elkarrizketaiek entzutea kurioso izaten da. Bitxia, ez? Bai. Bueno, orain poteo ez dakit, baina gutxienez bizitatxo bat egin dugu, ezta? Bai. Venga, pote. Venga. Nagore ez da Erriberrikoa, baina Aunitzek baino hobeki ezagutzen du herria. Eta batez ere gogoa sortarazten du. Bueno, hitz gutxitan, goazten Gaztelura. Ez, barkatu, Jauregira. Tota Catalunya alçant la seva mà, criden i ens donen amor. Gure etxea urruneta gertu, sota ondo bat bezala beroa mantentzen. Gure Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Nahiko ongi? Ongi? Nola ditu behar dizut? Jotalantzaz. Jotalantzaz. Azalduko diazu, non gaude? Gaude Olite Escape Roomean, El Destino del Reino. El Destino del Reino. Salbatzeko bai. Eta zu, janzkera honekin, azalduko diazu, escape room bat, lehenago, zer den? Zer da escape room bat? Adibidez, gela bat. Bai. Gela bat, edo leku bat, non zu mision bat egin behar duzun. Bai. Eta gauza guztiarekin, gauza guztia aurkitzen dituzun. Pistak eta... Pista eta hori, eta kandaduak, eta jolas eta gauza guztia. Bai. Aurkitu behar duzu zure objektibo, zure lana. Eta kasu honetan, normalean, da atera, lortu behar duzu atera denboraren barruan. Eta kasu honetan salbatu behar dugu erresuma. Claro, hemen erresuman gaude, ezta? Bai, 15. erresuman, bai. Eta zergatik erabaki duzu hori? Bueno, hemen Erriberrin gaudenez, behar dugu. Claro. Martianos eta hori ez dira ongi geratzen. Bueno, agian, baina badugu gaztelu bat, Erriberri da leku nahiko polita, eta 15. mendeko bizitza egiten du herri guztia. Eta, itxura honekin eta gaztelu honekin, gure palazioekin, Eta zurik bereziki gustatzen zaizu historia? Nahiko ikasle txarra naiz, baina, gustatzen zait, bai. Ez da behar ikasle hona izan... Bai, baina galdera egiten baldin badirazu, badezpada esaten dut. Noski. Eta, escape room hori da, escape room bakarra hemen Erriberrin, baina, niri esan didate, arrakastea handia izan duela, jende asko etortzen dela, ze publiko mota etortzen da ona?
Edo zein mota, bai. Bai. Etortzen dira, bai aurrak, familiaekin, beti etorri behar da heldu bat. Bai. Eta bai nerabeak, bai persona helduak, eta bai noski adinakoak. Bai, eta ere, bai. Bai. Eta pasatzen dira primeran. Hasieran hasten dira hauetan niretzako. Beldurrarekin. Ez beldurra, hau da nerabearen txat, eta... Baina bai, hauetan niretzako ez naiz pasatuko ongi. Baina azkenean, bai, sartzen dira historioan, jolasten dute eta azkenean pasatzen dira, bai. Batzuetan dira honen pasatzen direnak. Bai. Ni sartu naiz eta egia esan behar dizut egia, sartu naiz eta beldur pixkat ematen dik. Pixka, inguru hori eta argia eta iluntasuna. Baina eske behar duzu. Noski. Erresuma salbatzeko eta misio Ez da erraza. Baina egia esan da, iluntasun handia dagola. Eta ez dakit behin pasatu zitzaizun, ez dakit norbait etorri zen eta hasi zen beldurtzen edo klaustrofobiarekin eta nola gestionatzen dira holako egoerak? Bueno, lehenik eta behin gu saiatzen ari gara moldatzen persona guztientzarako. Bai. Baina, egia da, klastrofobiko baldin bazara, eta agian honen lekua egoteko. Baina, bueno, normalean gu laguntzen dugu eta saiatzen gara moldatzen. Baina, oro har, egiten dugu, lasaitzen gara jendeari, hitz egiten arabera, ja jendea moldatzen da gutxi gora bera, porque esaten baldin horrela, da normala, baina jartzen baldin baduzu ahotsa potenteagoa edo serioagoa, beldurtzen da. Eta lasaitzen baldin bazara, ja, oso natzen du, agian umetxoarekin egiten duzu, mutilak, lagunak, neskak, eta lagundu da, aldatzen dituzu gauzak, eta musikarekin jolasten dugu, argiarekin ere bai. Moldatzen dugu ambientazion guztiarekin. Hala, show bat, ez da solik gela, bai musika, bai argia, denetarik. 15. menderako joteko behar dugu gauza asko. Guzienez sinestzeko. Ez que bestela, gatuko da poco irreal, que ya lo ves. Baina, bueno. Orduan, normalean jendea sartzen da, etortzen da gela honetara, ezta? Eta hasten zarete hitz egiten eta gero joaten zarete beste Normalean, jendea deitzen dutenean, ja hasten da misioa. Eta ezin dut gehiagorik azaldu, spoilerik gabe. Spoilerik gabe, bale, spoilerik ez. Baina gutxienez kontatuko didazu, ez dakit, anekdotaren bat edo momentu bitxi edo berezi bat bizi zenuna. Etorri zen neskatxa bat, Leonor de Trastamara jantzita, oso dotorea eta elegantea, eta sartu zen misioa, burutik sartu zen. Eta 10 minututan hasi zen negarrez, beldurragatik eta... Baina ezer pasatu gabe, ni normala aurrera hitz egiten bezala, eta, normal, lasai, Leonor, lasai, laguna, tal. Eta, eske beldurra naiz, hasi zen negarrez, eta... Azkenean azaldu nintzen, azaldu nion, lasai, ni, persona bat naiz, Eta, klaro, jende ezberdinak etortzen dira, orduan ez dakitea, mai ezberdinak dira edo guztia mai berea... Ez, baditugu bi mailak. Hiru barkatu, hiru, bai. Gehienak egiten dutena da eskudero. Ados. Da erdia dagoena. Bai. Ez dela erraza, ez da hain zaila, baina da pizka bat zaila, Eta hori da divertigarriena. Ados. Eta dificultada erdia. Ados. Eta da adrenalinarekin. Hori ja egiten dugu adrenalinarekin, Baina nivel berdina, dificultad berdinarekin. Badugu beste bat txikiarentzat. Beldurra dituztenean, egiten dugu lasaiago. Eta hori da aprendiz. Eta egiten dugu, chicos, lagundu erresuma salbatzeko eta oso lasaia, hori da aurrerentzat. Baina gehienak egiten dute eskudero. Zazpi urtetik aurrera egiten dute eskudero eta normalean moldatzen dira, baina batzuetan beldurra baldin badute. Pertsonaren arabera. No, bakarrik aurrekin, pertsonaren arabera ez, bakarrik aurrekin egiten dugu hori. Eta gero badugu beste bat profesionalentzat. Profesional, jende asko, escape room asko egiten duenak, badugu beste bat zailagoa, oso zaila. Eta hori... Zer da oso zaila? Zuretzat baita ere da zaila? Begira gure iritziak, sare sozialetan, eta ateratzen ez direnak hori da zailena.
pues jartzen dute iritsi txarrak, pues hori ez ateratxagatik. Baina saiatzen... Bai, hau da, ez dutelako konpondu. Bai. Honek ez du balio. Bai, pues egiten dugu, pentsatu genuen maila hori pues egiteko, zaila egiteko, bai. Burua jartxe, apurtzeko, pentsatzen eta estrujatzeko zerebret hori, eta batzuetan, pues hori. Bueno, horrela da, jolasak horrela dira. Bai, guri berri zaigu, eta... egin genuen oso zaila, pues personalako, pues zerebro estrujatzeko eta hori, pues, baina... Eta jendean normalean, nondik detor? Soilik Erriberritik edo Nafarro osotik? Erriberritik etortzen dira gutxi. Bai. Oraindik ez dira etorri, batzuk bakarrik, bai? Etortzen dira batzuetan eta fundamentori gabe esaten diot. Bai, Bai, hombre, normala. Bi urte pasa ondoren ja. Baina etortzen dira edozein lekutik. Batzuetan, bueno, pues, urte honetan, pues, etortzen dira Nafarratik, etortzen dira asko. Nafarra itxi duten erean, hori, etortzen Nafarratik, País Basko, La Rioja, Aragon, eta beste batzuetan etortzen dira ruta egiten dutenean, badago talde batzuk, escape roomers profesionala, egiten dute ruta. Eta azten dira adibidez, Zaragozan egiten dute bi, beste bat Tudelan, beste bat Erriberrin, beste bi Iruñean, gero joaten dira Bilbora, pues hori, egiten dute... Ruta, ez nekien, escape room ruta. Egiten dute, pues agian bost egunetan egiten dira 15. No, 15 ez, 25. Pasada bada. Egun bakoitza, bosta sei escape room. Bukatzen dira, pues medio locos, pero... Eta orain esango dirazu benetan zuk zer uste duzuna. Helburua zein da, irabazi edo ikasi? Hemen? Hemen. Ongi pasatu. Ongi pasa. Hori importantena, porque bestela zertarako etortzen da. Egia da. Baina etortzen da jendea haserretzeko, baina bueno, hori... Irabazteko eta haserretzeko eta... Bueno, spoiler gehiagorik ez ditugu emanen, animatuko dugu jendea etortzeko ona eta ikustera, eta jolastera eta ongi pasatzera, ezta? Hori da. Eskerrik asko. Zuei, etortzeagatik. Urtarorik gabeko lorategi Simeldua dirudi paseoak apenas kantatzen dute txoriek Erriberri erdi aroan inpregnatuta dago. Edo aldrebes da? Dena dela, giroa ageri da. Bai karriketan, monumentuetan, eta baita ere escape roomean, bai. Hau ez bada murgilketa osoa, erranen didazue zer den. Algoetara